Gibi futbolaririk onena. Behin bazen Gibi izeneko mutil bat. Futbolaria zen eta munduko txapelduna zen eta aurrelaria zen. Gol asko sartzen zituen. Egun batean futbolera ari zela jolasten hankako hezur bat hautsi zuen eta ospitalera eraman zuten. Hankera itxatu zioten eta beste aurrelari bat bilatu izan behar zuten. Eta Luka jolastu zuen Gibiren ordez. Eguna iritsi zenean, Gibiren taldeak Barcelonak Realaren kontra jolastu behar zuen, eta idoiak Gibi gurpildun aurkian ikustera eraman zuen. Lehenengo zatian Osama eta Olaiak 2 gol sartu zituzten. Bigarren zatian Ikerrek Laidari pase izugarria egin zion eta Laidak gol bat sartu zuen. Azkenean, Lukaren golarekin markadoreak 4-0 markatu zuen Barcelonaren alde. Azkenean irabazteagatik Luka kapitainari urrezko zapatilla saria eman zioten. Zapatilla jaso ondoren Luka grabetada joan zen, eta Gibiri zapatilla eman zion, eta Gibi betirako gelditu zuen. Azkenean argazki bat sariarekin egin zuten.